Tira, ospatzeko, aztertu ditzagun isan momentu honetan trending topic diren gaiak. Zer diotxio herriak? Zein da gaurko ikamika? Zalantzarik gabe Kate Middleton. Telenovela bat dirudi benetan, Antza denez, Kate Middleton Erresuma Batuko printzesak ez du agerraldi publikorik egin abendutik. Urtarrilean ebakuntza bat egin omen zioten, eta dena ondo omen dago. Baina jendeak ez du sinisten. Eta konspirazio teoria ugari agertu dira sarean. Batzuk diote ebakuntza estetiko bat egin duela eta horregatik ez dela oraindik jendartera agertuko. Beste batzuk diote ebakuntza gaizki atera zela eta koma egoeran dagoela. Beste batzuk ihes egin duela, esan bezala telenovela bat. Esango nuke. Fascist regime that made you a moron. Potential hate bomb. God save the queen. She ain't no human being. There is no future. Eta ordu hauetan, Twitterren trending topic den beste gaietako bat Ramadana da. Islamdar egutegiaren data garrantzitsua. Mundu osoan ezaguna musulmanek egun honetan eguzkia ateratzen denetik sartu arte egiten duten baraualdia dela eta. Igandean hasi zen eta apirilaren 9 arte luzatuko da. Ramadanitzaren jatorria ramadatik dator, euskeraz R. Hil horretan praktika honen bidez begatuak erretzen dielako. Ramadanari amaiera emateko Id al-Fitr edo baraualdiaren etena delako festa ospatzen da. Baina aurten ez dute leku guztietan ospatuko. Izan ere, hasi da Ramadana eta Gazako zerrendan eta Israelek okupatutako Cisjordanian eta Jerusalem ekialdean beldur dira egun hauetan indarkeria gogortuko ote den. Eta indarkeria aipatuta, atzo 20 urte bete ziren Madrilgo Al-Qaedaren atentatuetatik, eta jendea egun hartako oroitzapenak partekatzen ari da Twitterren. Nola bizi izan zuten egun ura, seguraldi egiten zuen, edo eskoletan zer esan zieten, adibidez. Atentatuak dena aldatu zuen. Aldatu ziren biktimen eta haien ingurukoen bizitzak. Aldatu ziren garraio publikoetako segurtasun neurriak eta aldatu zen Espainiako testuinguru politikoa. Martxoak 11ak Aznarren gobernua eraitsi zuen. Duela 20 urte, gaurko egunez, atentatuaren biharramunean manifestazio oso jendetsuak egin ziren Espainiako eta Euskal Herriko hiri askotan. Manifestazio gehienetan leloa egia jakin nahi dugu izan zen. Izan ere, ordurako zalantza ugari zeuden. Hasiera batean egiletza etari egotzi zitzaion, baina ostiralean gaurko egunez etak gara eta itebera ditu zuen beraiek izan ez zirela esateko. Gezurra ordurako handiegia zen. Los ojos tú apartas la vista, apenas respiro, me hago pequeñita y me pongo a temblar. Y así pasan los días de lunes a viernes como las golondrinas del poema de Becker, de estación a estación. Enfrente tú y yo va y viene el silencio. De pronto me miras, te miro y suspiras. Yo cierro los ojos, tú apartas la vista. Apenas respiro, me hago pequeñita y me pongo a temblar. Egun horietan gertatutakoak pelikula asko egiteko emango luke. Espainiako presidente Aznar edabideetara deika esanez eta izan zela naiz eta ordurako jakin hori gezurra zela. Eta gezur horrek eragindakoak. Egun hauetan oso gogoan dugu Angel Berrueta, Iruñeko okina. Bizilagun batek eta haren semeak erail zuten. Eteren aurkako kartel bat jartzera ukatu zelako. Bihar 20 urte izango dira bere heriotzetik. Bai, dokumental asko egin dira martxoak 11akoaren inguruan, eta gehienek heriotza hori aipatzea hazten dute. Hori eta Kontxi Sanchizena, 60 urteko emakumea Berruetaren heriotzagatiko protesta batean hiltzen bihotzekoa jota ertzaintzaren karga baten ostean. I'm not getting over it. Darling, is it cool
Gaiarekin pelikulak egin daitezkela esan duzu, eta zinema aipatu behar dugu. Oraindik trending topic baitira Oscar sariak. Igande gauean ospatu zituzten Los Angelesen, eta antza denez, zer esan asko eman dute. Baina tamalez, gai asko ez dira trending topic izatera iristen. Adibidez, txio gutxi ikusitut Nigerian gertatutakoaren arira. Hainbat talde armatuk 500 emakume eta haur baitu dituzte Nigeria iparraldean azken astean. Lehenengo gertakaria martxoaren 4 izan zen, Borno estatuan. Bertan, leku aldatuen eremuetan bizi diren 102 emakume eta neskatila baitu zituzten, inguruko baso batean egurra biltzen ari zirela. Make you come chill with me in my place. When you go fi come, maybe this Friday. Me and you will be chilling in my room. We go listen to some songs and might be spicy. Maybe we could do this to the midnight. Yeah, because I want you. Yes, I want you. Yeah. And every day girl I be missing you. You know fitting I say you they miss me too. Azken baiketek argi eta garbi erakusten dute Bola Tinubu presidenteak eta bere gobernuak ez dutela plan eraginkorrik Nigeriako eremu askotan gero eta zabalduago dauden talde eta gizon armatuek urteetan zehar egin dituzten ankerkeriak amaitzeko. Argi dago Tinubu presidenteak eta bere gobernuak hartutako neurriak ez direla funtzionatzen ari, adierazi du Isa Sanusi, Nigeriako Amnistia Internazionaleko zuzendariak. Boko Haramek Txibokeko 276 ikasle baitu eta 10 urtera hainbat bahiketa masibo egon dira, Nigeriako agintariek modu eraginkorrean ikertu ez dituztenak. Horren ondorioz, ustezko egileak ez dira justiziaren aurrean agertu. Eta ez dakit Twitterren hautsak arrotuko dituen ala ez, baina albiste hau ezin aipatu gabe utzi. Gizon bat atxilotu dute Gasteizen bikotekidea sastatzeagatik. Beste bat nazkatuta gaude. Begirada bat kalean, bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berria. Akaso gaurko bihurtuko gara trending topic, baina horretarako gaurkoari ekin beharko diogu. Maialen Tellabide etorriko da eta Disneyko gaizkiletaz hitz egingo digu. Eta hola Tzartola gonbidatuko dugu bizi bisexualitatea proiektua aurkeztu dezan. Euskaldunen arteko saretze, bisexualen arteko saretze euskaldun bat lortzea dute helburu. Baldago entzulerik, orain Gazteburuko sagardotegiko ajearekin jarraitzen duenik, edo datorren asteburuan txotx egiteko irrikitan dagoenik, gaur gu Hernanira joango gara, Xabier Lertxundi alkaterekin horri buruz hitz egiteko. Iker Rodríguez Lutierrarekin ere hitz egingo dugu. Gitarra bat nola egiten, ikasten dugu. Gitarra joatzen ez dakigu eta gitarra egiten ikasi behar dugu? Bueno, nunbaitetik abiatu behar da. Orden natural aldatzea ere, batzutan ez dago ezki. Ja, bale, ez dakit, Bueno, badakizu entzule, gaur azterketa. Martxoak 12 ditu eta asteartea da. Zuekin Julen Goikoetxea Orbegozo, egunon? Baita zuei ere. Zuekin Aritz Alkubila Tamaio, egunon? Egunon. Eta zuekin, ni neu, Goiuri Ezeizarandia nauzue ongi etorri, bigarren kafera.
utzi genuen bezala, zauriak zaurit askotan, itxi ezin direla. Lerro hauetan erremerre, honen aitorpena, naizta lehenago. Esan bezala egunon guztioi, hau bigarren kafea da, saio honek 753 du, goizak 10:18, martxoak 12 eta gu hementxe 3 gure maiteutak zuekin elkarbanatzeko prest, beraz. Julen, hasiko zarazu? Hasiko naiz, arazori gabe. Iragan larun batean, Twitter sare sozialean ikusi nuen mezu bat. Isa. Isa, bai, ondo. Ikusi nuen mezu bat eta txio bat, edo horrela zioen. Nurra animatzen da gaur gauean timbrea jo eta korrika ies egitera. Eta derrepende torre zitzaizkidan oroitzapen mordo bat, kasteak ginenekoa, bai, hoxe, ume zapo batzu ginenekoa, hemen esaten dugun moduan, eta ideia bat zuzenik ez genuen garaikoa, orain ere askotan ez ditugu ideia zuzenek izaten, baina tira, orain, beste zuzentasun bat erakutsi beharrean gaude. Baina orduan, bai, gogoan dut, gu herri txiki baten bizita, larun batetan, batez ere ostiraletan eta larun batetan, gauez ere, kalera ateratzen ginen, afalostean, lagunak elkartu, eta egun batzutan zerbaitera jolasten ibiltzen ginen, baina beti ez ginen jolasten ibiltzen. Bueno, gure moduko, gure estiloko jolasak egiten genituen, eta jolas horiek, askotan izan zitezken, timbrea jo, eta korrikei ez egitea, edo arratsaldean herriko goxokidendan erositako globak urez bete, baldeoetan sartu eta horma baten atzean diskutatuta. Nola, ez goxokidendan erositako zer? Globak erosten genituen, eta hiek urez bete, balde batzuetan hartu, eta joten ginen horma baten atzera, eta pasatzen ziren kotxei bota, eta kotxe bat geratzen hasten bazen korrika 3 kilometro ies egin, eta horrelako gauzetan pasatzen genuen denbora, eta txior irakurri nuen, eta bapatean etorri zitezkidan, ez, garai bat, ezer txarrik ez genuen egiten, eta inori minik ez genuen ematen, hori ere argi utzi behar dugu. Baina, txior irakurritakoan, urrutiko pertsona bazelako bestela erantzuko nioni bai, baina oroitzapen asko etorri zitzaizkidan gogora, txikita nola biltzen ginen eta falta motatzen ditut. Garaiaiek, egia da, orain guk adin hartan genuen adineko gazteak ez ditugula horrelako gauza ikusten, pena puntxu bat eramaten du, ze gaiztakeria beti behar du, neurri batean baldin bada ere, eta hori, txi horrek ekarri zizkidala oroitzapen horiek horixe da, nire maite duta. Hemen txatean jarri dute, Julen bitxo. Eta asko gustatu zait, ez izen hori. Julen bitxito. Ideologoak beste batzuk izaten ziren, gu gauzatu egiten genituen ideologoen ideiak. Eta zer maite du Aritz Alkubila eta Maiok? Gaur guztiko naiz pasan asterako baneukan prestatuta o pentsatuta. Euriari du normala ez, guztitzen. Eta zer ez dudan maite, bat aipatuko dut, eta, azken hilabetean bizi izan dugunarekin pixka bat erlazionatuta, Tolosan egon nintzen igande hortan, eta karga, Donostiko prebian egon nintzen eta karga, Bilbon Samamesan egon nintzen eta karga bai, ez nintzen Gasteizen egon, baina karga ere bai. Osea, zuzea hemen epizentroa? Ez, bai, ni naiz ertzaintzaren objetiboa. Bai, zuzara? Bai, ni naiz. Zure bila dabiltza? Bai, igual bai, akaso igual bai. Ez, baina, jarrera hori edo daukagun ja, ez dakit, normalizatzen nahi garen hori ez zait bat ere gustatzen, zenbat zauritu behar ditugu gauzak beste modu baten planteatzeko, ertzaintza eredu hau birplanteatzeko, eta zer ez dudan maite ez dara, da, zelako arropuzkeria izan behar dozun, gero ateratzeko eta esateko gora ertzaintza, eta hain arro esateko hori. Arro eta aserretik, bai, eta zero autokritika egiteko gaitasunarekin, eta, ez dut maite daukagun ertzaintza eredua, eta uste dut zeo zer aldatzeko hor daukaguna. Nere maite dute elkarbanatuko dut zuekin. Atzo Tolosan bertan, hemen herrian bertan mendi tur
jaialdiaren baitan, hainbat pelikula ikusi nituen, bigarren kafea entzuten baduzue, jakingo duzue, zer den Menditur. Ze pasaden astean, elkarrizketatu genuen, Aitor Elbaien, eta kontatu zigun, zer den Menditur, dagoeneko ja ezaguna da, Bilbon egiten dute Mendifest jaialdia abenduan, eta orain jaialdiko pelikula honenak edo, biratxoa egiten ari dira, eta atzo Tolosan geldialditxo egin zuten, gaur eta bihar ere hementxe egongo dira, eta atzo hainbat pelikula ikusi nituen. Pelikula guztiek zer ikusia daukate mendiarekin, edo kirol, bizikletarekin, edo kaiakarekin, edo, estilo horretako kirolekin. Eta izugarri disfrutatu nuen, paisaiak ederrak direlako, baina kontatzen zena ere oso ederra zelako. Eta kontatu behar dizuet, ikusi genuela pelikula bat, 52 minutukoa, San Michel mendian, Frantzian, pertsona batek egin zuen bere balentriari buruzkoa. 2000 metroko slackline bat jarri zuen, eta hantxe, bere helburua horixe zen, handik igarotzea, San Michel mendiraino, San Michel mendia ezagutzen ez baduzue, Frantzian dagoen tontortxo bat da, bertan badago gotorleku modura katedral bat, eta inguruan ura dago. Eta area, eta ara joan zen, eta sekulako balentria egin zuen, eta pelikula kontatzen du, nola egiten duen, baina aurreko guztia, hau da, nola lortzen duen finantziazioa, nola lortu behar duten grua bat, garabi bat, 100 metro baino gorago ioko dena, igotzeko bera eta soka jarri alizateko, nola fabrikatzen duten soka, haize asko dago altuera horretan eta leku horretan, beraz, sufritu genuen, eta nire maite duta da, momentu batean... Ez esan gertatzen den, Bestela, pelikula grazia galduko du, Momentu pelikula bat egin baldin badu, bizirik dago, baina. Bai. Bizirik baina. Hasieran, Natan da protagonista, igotzen da, sokara, eta lehenengo sokarekin harreman horretan, irriste egiten du, eta erori egiten da, baina lotuta dago, eta ez da ze basatzen. Nire maite duta da, nola, zinema beteta zegoen, eta dene, hau batez, egin genuen. Eta entzuntzen, kolektibo bat, deno geundelako oso sartuta, pelikulan, eta sentitzen genuelako, bertigoa, beldurra, haizea bera ere gura urpegietan sentitzen genuen, eta hori da nire maite dut. Kolektiboki bizitzen duzunean emozio bat. Oso gomendagarria, La Ligne de Lange izena du pelikulak. Ez dakit gerora nun ikusteko aukera aukiko dugun, baina ikusteko aukera balin baduzue, La Ligne de Lange, begiratu, ze zoragarria. Loca, que Dios me libre de volver a tu lado, lo muevo de... Eta eguna oso ilun dago, beraz, Rosaliaren despetxa behar dugu, gora etortzeko. Voy a 180 porque suena recinito. Te distrae, yo te adelanto por la derecha. Voy a 180 porque suena recinito. Ey, te distrae, yo te adelanto por la derecha. Yeah. Ey. Yeah. Kid Jedi, Gaby. De Barcelona pa' Santo Domingo. La Rosalía. Ey. Omega. Ey. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2.
Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Artisauaren marmolezko egonarria kalera baino lehen guztionan. Arima edukitzea da, gitarra artisau bat eta serian egindako gitarra bat bereizten dituena. Izan ere, luthier instrumentu batek bertan darama egilearen zati bat. Zati inmaterial bat. Soinuan eta instrumentuaren esentzian islatuta geratzen dena. Edoriek denak behingoz kolpe baka. Pasioa da hemen exigitzea zilegi den gutxieneko hori dio Berritxarrak taldeak poligrafo bakarra kantu honetan. Pasioa, arima, maitasuna, goxotasuna eta ezagutza jartzen dizkio Iker Rodríguez Reinak luteriari. Bere eskuak ditu lanabez, bai gitarragintzan eta baita zuzeneko soinu teknikari bezala ere. Azken arlo horretan ari zela erabaki zuen luteriaren inguruan zuen interesa eta jakinmina asetzeko formatzen hastea, eta bide horrek beste hainbalekuren artean Italiara ere eraman zuen. Bere historia kontatzen jarrai genezake, baina bere ahotik entzutea interesgarriagoa izango delakoan, bigarren kafera gonbidatu dugu Iker Rodríguez Reina arima gitarsen arima dena. Egunon eta ongi etorri, Iker. Egunon, kaixo guztioi. Zer moduz gara? Ondo, nahiko ondo. Ondo. Iker, galdera lehenik eta behin, gogoan duzun gitarra bat eskuan hartu zenuen lehen eguna? Bueno, ez dakit, oin dela urte asko. Goatzen da, oin dela, txikitatik, baneukan etxean nire gurasoen gitarra klasiko bat, gitarra espainola bat oso txarra. Eta uste dut, agian hori izan zala eskudan eukinuen lehenengo gitarra edo. Eta ez dakit, egun hartako edo gero gitarra bat lehen aldiaietan izan zenueneko oroitzapenen bat edo baduzu, ez dakit zerbait sentitu zenuen, gero gaur egun duzun lanbidera eraman zintuen edo seinaleren bat edo somatu zenuen orduan? Bueno, ez dakit, betiarenik izan dut gustoko eskuekin gauzak egitea edo aritzea, konpontzea gauzak edo, ez dakit, pixka bat katxarreatzea ez do? Orduan, beti ibiltzen txan gitarrekin gauzak doitzen edo ajusteak egiten edo agian lagunen gitarre piezak aldatzen eta horrela hasi nintzen pixka bat. Iker, gitarra musikarekin, musika instrumentu baden neurrian lotzen dugu, baina zuke aipatzen ari zaren lagunen gitarrei egokitzapena, konponketak, ajusteak egiteak, gitarrak egiteak berak ere artisautik asko dauka. Bai, noski. Egurra lantzen ere, ez? Pentsatzen dut, musikarekin loturarik ez duen gauza bada, baina egurra lantzea bera ere, zuretzako ikasketa prozesu, ez dakit luzea edo zer, baina ikasketa prozesu handi xamar bat izango zela. Bai, azkenean egurra da eta instrumentu bat izatea arte, gauza asko landu behar dituzu eta nolabait egurra ere entzun bera barruan daukan soinua edo azkenean dentsitatea edo egur mota edo gauza ezberdinak lortu aldituzu zenolako egurrekin lantzen duzun instrumentua eta hori azkenean da bizitza osoko ikasketa bat, ez? Nola egitea gitarra bat edo edozin motatako instrumentua, baina instrumentu akustikoak gehien bat eta hori artisau lan bat bai. Iker, ari gara esaten formakuntza prozesua, bai egurraren inguruan, gitarra jotzen ere aritua zinen, ze unetan edo ze arrazoirengatik erabakitzen du Iker Rodríguezek momentu jakin batean, luthiergintza arlo horretan formatzen hastea? Beno, lehen esan duzun bezala, ni soinuko ikasketak egin ditun, oin dela urte batzuk, eta nire ogibidea soinu teknikaria esan, ez?
Baina beti, ba hori, eukin nuen hobi bezala edo beti gitarrak doitzea eta ajusteak egitea eta hori. Momentu batean, pixka bat izan zen kasualitate bezala edo topatu nuen interneten, ari nintzen bilatzen ajuste profesionalak egiteko kurtzoren bat edo pixka bat sakonago, ez? Eta topatu nuen kasualitatez Bilboko Euskal Luteria Eskolarekin, bele, du izana. Eta Bilbon da, ni Ortuellan bizi naiz, Bilbotik 12 kilometrora, eta ez nuen ezagutzen. Eta justo bele eskolarekin topatu nuen internetez, eta eurei bidali nien mail bat, pixka bat informazioa eskatzen eta, bueno, egia esan, lehenengo erantzuna izan zen, plazak beteta zeukatela urte horretarako, eta hori izan zen ezakit, pirilan edo, eta, bueno, listo, ez nion garrantzi askorik emon. Baina justo iraian, bidali zidaten mail bat esanez, plaza bat libre zegoela, eta, hori, gure banuen froga bat egitea, ze froga batzuk behar dira eskola horretara sartzeko, eta bueno, jo nintzen ara pixka bat informazioa bila, eta hori, arratsalen jaisen zidaten barruan nengola, eta bueno, 4 urteko ikasketa aurretik. 4 urteko ikasketa batzuen inguruan ari gara hitz egiten, ez dakit Iker, konparazio bat egite aldera, ordura arte lagunen gitarrei doikuntza horiek egiten aritzen zen Ikerren kasua, ibai bat edo erreka bat bezala konparatu baldin badezakegu, gero Iker Rodriguez ize zabaldu zitzaion, behin eskolan sartuta ozeano zabal bat aurrean. Argi dago. Gineita behin, justo eskola hori bertoko ikasketak ez ziren gitarrakoak. Bertan viola eta biolontzeloak eraikitzea eta ajustatzeko ikasketak dira. Eta, bueno, ni egizan, ez nengoen oso interesatuta, biolineko munduan edo, ez? Baina, bueno, pentsatu nuen, bueno, azkenean, biolin bat egitea edo biolontzelo bat egitea edo gitarra bat egitea ez deko gauza oso ezberdinak pentsatzen nuen, ez? Eta, bueno, hori ikastea, seguro ondo gozan. Eta nire lehenengo urteko irakaslea esan zuen bezala, biolina bat egitea, da lehenengo urteko nolabait eskusa bat edo, ez? Aitzaki bat da biolina egitea. Garrantzitsuena da, erramintak nola afilatu, nola lan egin, egurra ulertu, eta, bueno, pixka bat hori nola landu behar diren egur zati ezberdinak, egun ezberdinak, eta bueno, hori, sartu nintzenetik izan zen, pixka bat, hori, informazio bombardeo bat, eta ontxarte. Pentsatzen dut, prozesu horretan egurraren inguruan batez ere, aurretik egurraren inguruko ezagutza zabalegirik ez duenarentzat, mundu oso zabal bat izango dela, ez? Egur mota ezberdine daude, azkenean, baldintzek ere, ezetasunak eta asko jokatzen dute egurraren egoeran bertan, pentsatzen dut hor, lan sakona egingo zen dutela, Iker. Bai, eta esan, beleko ikasketak oso sakonak dira, alde batetik, tailerreko ordu asko ematen dituzulako bertean egurran lantzen, eta adibidez, lehenengo urtean biolina bat egiten, bigarren urtean biola bat egiten, eta hirugarren urtean biolontxelo bat egiten, ez? Baina hortaz aparte ere badakagu edo badaukate beste ikasketa batzuk direla akustika eta bertan lantzen dira hori soinuko fisika eta zein eragiten duen instrumentu on bat
zertan datza, ez? Eta nola, ez dakit, akustika moduan nola funtzionatzen duen instrumentu bat, zenolako ezberdintasunak lortu aldituzu egur ezberdinekin, edo egur berdinarekin, baina dentsitate ezberdinekin, eta oso ikasketa sakonak izan dire, bai. Askorako eman dezaken gaia da, mundu oso sakona eta zabala izan liteke, baina beleko ikasketa horiek ardatz hartuta, Iker, gehiago sakontzen jarraitzeko aukera ere izan zenuen, besteren artean, hemendik kanpora aterata, besteren artean, uste dut estatu batuetako azoka batean izan zinela, eta Italian osatu edo Italian ere egonaldi bat egin zenuela. Bai, bueno, nire ikasketen 3. urtean edo lortu nuen Erasmus laguntza bat ikasketa kanpoan egiteko, eta bueno, interneten bilatzen topatu nuen Italiako luthier batek, eta bera presegoen 6 hilabeteko ikasketak egiteko bere tailerran, ez? Eta, bueno, guzti izan pixka bat, kasualitate bat, ni hasi berri nituen nire Erasmus ikasketak uste dut urrian edo, eta bera justo lehenengo astean zeukan azoka bat Woodstocken, Nueva Yorken, eta berak izan zidan, gure badazu, hasiko gara bertan. Orduan, ni jo nintzen Italiara, eta Italiatik hartu gendun egazki bat, eta nire lehenengo pixka bat pausoak mundu profesional batean edo, izan zen, mundu mailako luthierren arteko azoka batera jutea. Eta oso interesgarri izan omen zen esperientzia hori, eta gero bueltan Italiara joan ginen, eta bere tailerran eman nituen 6 hilabete, bere instrumentuak egiten, bererekin, eta gero nire etxean montatu nuen pixka bat horrelako tailer bat, eta behin bukatzen nuenean bere lana tailerrean, etxera juten nintzen eta beste gitarra bat egin nuen. Beraz modu paraleloan aritu zinen bi langintza horietan. Eta gero, Iker, behin Italiako egonaldia amaituta, Euskal Herrira itzuli, eta behin ikasketak eta amaituta, lanean hastea, zure kontura lanean hastea tokatzen da, ikusten dugu, streamingez jarraitzen gaituztenek, ikusten dute hor Ikerren atzean badira erraminta mordoa, tailer bat, nolakoa izan zen bakarka hasteko prozesu hori? Bueno, pixka bat arraroa, justo Italiatik bueltan, hortik hilabete batzutara, pandemia. Orduan, nahiko ondo eukin nuen denbora, ondo pentsatzeko hemendik aurreko, egingo nuen ibilbidea, nire diseinuak edo ondo diseinatzeko, eta hasi nintzen, nire lehenengo bi gitarrak, aurretik ja egin nituen gitarra batzuk, baina beti izan ziren eredu batzuk, ez dakit, dauden gitarren kopiak edo horrelako zerbait. Eta, momentu hortan ja hasi nintzen, nire diseinuak egiten eta nire gitarrak egiten. Esan aritz? Esan nahi nuen, zuri fijo ondo etorri zitzaizula pandemia, ezta? Jende hasi izan trebetasunak edo eskuekin gauza berriak egiten, eta zuretzako, la leche izan zen pandemia, ezta? Bueno, soinu teknikari bezala ez, ze justo kontzertua bukatu ziren, baina, hori egia da, nola azten nintzen nire ibilbide profesionala luthier gintzan, hortik oso ondo, denborarekin. Iker, nolakoa da bezeroarekin harremana? Hau da, bezero bat etortzen zaizu gitarra bat nahi duela esanez, oso eskaera zehatzak egiten dizkizute, zure gomendioak hartzen edo zure gomendioak eskertzen dituzte, nolakoa da prozesu hori? Bueno, nire abaritzen dut, bi bezero mota daudela edo ez dakit, bi perfil ezberdinak, ez? Bata da gauza oso argi
eta gauza oso zehatz batekin etortzen dana, ez? Ez dakit, gogoetzen naiz orain dela pare bat urte edo etorri zela bezero batek eskatzeko gitarra bat, eta bera oso argi zeukan ja zein egurrak erabili, diapasoiaren kurbatura zein radiokoa izan behar zala, edo zein gauza. Bai mastilla ekarri zian beste gitarra bat, berana oso erosoa zeukala mastilla eta masti horren kopia bat egiteko, eta gero badago beste perfil bat, agian argi daukala zer gustatzen zaion eta zer ez, baina ez daki horri, ez dakit, itxa jartzen edo ez dakiz nola deitzen diren gauzak, ez dakit nola esan, ez? Orduan berak, bagian ez dakiz zer nahi duen, baina hartzen duenean gitarra bat eskuan, esaten du, ostia, hau nahi dut, edo beste hau, edo gustatzen zait hau, ez dakiz zergaitik, baina horren soinua, orduan. Bueno, uste dut hori, bi bezero mota daudela bat, oso argi daukana gauzak eta zergaitik nahi duen gauza bakoitza, eta bestea argi daukala zen nolako soinua nahi duen edo zen nolako erosotasuna, baina ez daki justo zein egurrak diren edo zein nolako, edo zergaitik dago hau erosoago bestea baino, eta ez daki agian mastiaren perfila da gaitik edo diapasoiaren radio gaitik edo horrelakoak. Erraza da, Iker, ideia bat buruan, baina teknikoki gauzak esplikatzen akaso ondoi asmatzen ez duen bezero horren ideia horiek gero materialetan plasmatzea? Bueno, da ibilbide nahiko polita edo itesgarriaz. Askotan hori, norbait eskatzen badizu gitarra bat eta agian zuk hori ikusten baduzu erratuko dala erabaki batean edo, hor elkarrizketa ere oso polita da, ez? Bion elkarrizketa eta ailegatzea leku zehatz bat, agian batek pentsatzen du nahi duela horrelako instrumentu bat, baina buruan badeko beste soinu bat. Orduan, zuk esan liozu, zure buruan badakazu horrelako soinua, hobe egura erabiltzen badugu, edo beste motatako gitarra gian handiagoa edo txikiagoa, eta hori elkarrizketa hori oso positiboa da netzat. Luzerako eman dezaken gaia dalen aipatu dugun modua, baina pixkanaka elkarrizketaren amaierara ere gerturatzen joan behar dugu, baina Iker, zuk egindako gitarra bat duela urte batzuk, ezagun egin zen edo esatea edo gehiegi oten edo zer, esan duzu, elkarrizketaren hasieran soinu teknikari modura ere aritzen zarela lanean, besteak beste Berritxarrak taldearekin aritu izan zara, eta akaso gure entzule jakingo ez dutena da, Berritxarrak taldeak beken eskaini zuen kontzertuan, Gorka Urbizuk Marabillas abestia jotzeko erabili zuen gitarra, Ikerrek egineako dela. Entzuteko moduan garen, gitarra horren soinua, saiatuko gara. Gitarra hau? Emakume bakoitzeko. Gara. Hurrengo kantua urrutik adoa. Erdi mozten ari zaigu. Bueno, Iker, ari ginen, gitarra hori entzuten, gitarra hori zuk egina zen, pentsatzen dut, zuretzat ere gauza politi izango zela, ez? Zure gitarra horrelako estenatoki batean ikustea. Bai, noski, eta gehien bat hori izan zelako nire lehenengo gitarra. Hori izan zen nire ikasketen bigarren urtean, eta biola egiten nuen bitartean, eskolan, zintzan beste, nire lehenengo gitarra egiten, eta bitartean, azte burutan, Berritxarrak taldearekin biran edo. Eta, bukatu nuen gitarra eta justo, uste dut, aurreko astean, edo beke kontzertuaren aurreko astean bukatu nuen gitarra. Eta, ara eraman nuen, eurei erakusteko eta lantaldeari erakusteko. Eta, Gorkak erabaki zuen, abesti hori, Marabillas abestia, gitarra horrekin jotzea.
Orduan, imagina, niretzat izan zen, ia, ez dakit, ez nuen espero, eta, bueno, gauza oso garrantzitsua niretzat. Ederki. Eta Iker bukatzeko, aurrera begira, Arima Guitars markarekin, ze asmo, ze intentzio Iker Rodriguezek? Bueno, oin daramat urte eta piku nire hurrengo tailerra apaintzen, dointzen eta egiten, erosi nuen lokal bat, baina utzi zehola, eta, bueno, ja, obra astun baten ondoriz, ja, banabil azkenengo ikutuak ematen, orduan, mendik hilabete batzutara, nire tailer berrian arituko naz, eta espero dut, hortik aurrera, lana asko hobeto egitea, baliabide hobeak edukiko ditut, eta bueno, gogo handiz, egizan, bai. Iker Rodríguez Reina, Arima Guitars markaren Arima, mila esker, bigarren kafean, luthier gintzaren inguruko azalpen eta argitapen hauek emateagatik, eta izango dugu aurrera gore, elkarren berri. Mila esker zuei. Agur. Eskerrik asko. Ezira erraren mira bedenaz norbaitek oroituko ditu etorkizunean astudaren Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Baina guk aurrera jarritu behar dugu, eta prest dugu dagoeneko urringo gonbidatua ez da berit? Bai. Bueno, Gipuzkoako bihotzean Hernaniko edo Astigarragako herriak, euskal tradizio eta kulturaren hiriburu bihurtzen dira urtarrietik ekainera bitartean, sagardotegi denboraldian. Ala, mar, itotzen azela, men. Aldi honek, hain esperotako sagardoaren etorrera markatzeaz gain, tokiko ohituretan errotutako aisialdiaren eta euskal ondare kultural aberatsaren arteko elkartearen simboloa ere bada. Urtero, bertakoak eta bisitariak kupelen inguruan biltzen dira, txotxe egiteko asmoarekin, txuletaz eta bakaiaoz lagunduta, eta, topaketa hau ez da gozamen gastronomiko bat bakarrik. Belaunaldi iraunduen tradizioan murgiltzeko aukera ere bada. Zeru beltzea zu festan zu. Izan ere, musika tradizionala entzuten da, egun osoan zehar, dantza egiteko aukera dago, baina, hala ere, sagardotegi denboraldiak gero eta jende gehiago biltzen ari da, eremu horietako herrietan, eta, udalek eta antolatzaileak kontu handiz planifikatu behar duteena. Bertokoen eta bisitarien erosotasuna bermatzeko, hainbat gauza hartu behar kontuan, horretarako, guk hemen, Xabier Lertxundi Hernaniko alkatearekin hitz egiteko aukera izango dugu, eta ea ze kontatzen digun honen guztiaren inguruan, egunon, Xabier? Eixo, egunon denei. Lehenengo hauza zenbatetan joan zara, aurten, sagardotik batera? Pare batetan, egia esan pare batetan egiteko aukera izan dut eta gozatzeko nola ez. Gu hemen bigarren kafean gaudela, eta, behintzat goiuri eta bi hori ez zaigu gustatzen kafea. Gustatuko alzaizu zuri sagardoa, ez da? Hernaniko alkatea izan da? Bai, ez dakit uztargarria izan ziteken, ez gustatzea, baina bai, sagardoa badalako inguru ontamentzat sagardoaren lurralean txikitatik eta oso inguruan izan dugun produktu bat, ez? Beti kontutan izan da, alkoholdunedari bat dala eta neurrian edan behar dala nola ez. Baina bai, sagardoa gustatzen zait, eta sagardoa gustatzen zait urte osoan. Eta batez ere, udara iruditzen zait sagardoa edateko garaia proposa. Orokorrean, zelako jendetza, ez da? Egun hauetan Hernanitik. Bai, datuak atzo goizan jaso nitun, adibidez, larun bat hontan 80 autobus organizatu kontatu genitun Hernaniko poligonuan, ez? Suposatu horrek ze jendean dana ekartzen duen Hernanira eta horri gehitu hartzaila autobus organizatu horietan etortzen ez dan jendia, ez? Milaka pertsona. Azken batean milaka pertsona, bai Astigarragak eta bai Hernanik jasotzen ditugunak, batez ere larun batetan,
Eta espero zenuten hainbesteko afluentzia urten, o bazenuketan? Bueno, egia da, azken urteetan larun batetako joera hau handitzen juntzala, iaz genuen inoizko daturik altuna, martxoko larun batean 87 autobus kontatu genitun, aurten 80 izan dira larun bat hontan, eta badakigu, martxoa izaten dela, martxoko larun batak izaten dira txotx garaian jende gehiena etortzen dana, ez? Orduan, ez pentsatzen dugu datorna larun bata eta hurrengoa ere nahiko beteak izango diala, eta datuak hemen esango digute, ez? Hor kontatuko dugu, baina egia da, hainbesteneko jende handana kudeatzeko oso zaila dela. Bueno, hau alde positiboa badauka, baina argi dagoena planifikazio bat behar dela, argi dago, ezta? Azkenen zuek bai, lan handia egiten duzu hau dena planifikatzeko, ezta? Alde positiboa, noski baietz, txotx garaia, sagardotegi garaia baino, txotx garaia, sagardotegiek badutelako txotx garaia aparteko eskaintzare bai, txotx garaia bada lurralde hontan, aipatzen du lurralde hontan oso esanguratsua dan garai bat da, sagardotegiak ere gure izaeraren parte badia, eta alde positiboa dena, ze gure kulturaren parte baten garai potente bat bada, bisitariak datoz hori ezagutzera, baina horrek albo kalte batzuk sortzen ditu, ez? Datorren jendearen pilaketagatik, azken urteetako, azken 10 bat urteetako fenomenoa izaten ari dalako hainbeste jende larun bat eguerditan elkartzea, hau, sagardo sektoreak berak ere aipatzen du, ez? Lehen jendea askoz ere sakabanotuagoa etortzen zala sagardotegitara astean zehar, eta orain bihurtzen ari da gehien bat larun bat eguerditako fenomenoa, ez? Albo kalteak bai, denak pilatzen direlako momentu berean, jende asko pilatzen dalako, eta askotan bisitari horietako batzuen jokabideak oso desegokiak izaten diralako, ez? Eta horrek elkarbizitzan, gure herrien normaltasunen eta elkarbizitzan arazoak sortzen ditu. Planifikazio horren arira, bakigu, batez be, garraioaren kontura gauza asko planifikatzen diala, Donostira joateko eta bueltatzeko garraio bereziak ezartzen dituzuela, baita inguruko herrieta joateko, baina baita ere Hernanin barruan sagardotegiekin Hernaniko udala jartzen dituela busak sagardotegira joateko. Nolakoak dira harremanak udala eta sagardotegiekin? Sagardogile sektorearekin harremana ona da. Hemen gaina bada urte batzuk sagar eta sagardoaren maila osatua daukaguna Hernanin, txotx garaian sortzen dira noni guztiari nola erantzun antolatzeko eta sagardogile sektorea partaide da mai horretan eta harremana konstantea da bai sagardotegiekin beraiekin eta baita beraiek ordezkatzen dituzten elkartekin ere, ez? Naturaltasun guztiarekin egiten dugu lan. Eta zerbitzuei erreferentzia egiten zenionez, bai aldundiak sartzen ditula errefortzu batzuk autobusean, eta nik bai gure udaletik eta Astigarragan ere antzeko 3 arlotan edo egiten ditugunez, lehen esate genuen planifikazio hori garraioari dagokionez, Hernaniko sagardotegietara kotxean joan beharrik ez izateko, ez? Hoik indartzen ditugu, segurtasuna indartzen dugu eta udaltzaingoaren presentzia handiagoa izaten da larunbat arratsalde gau parte horretan eta baita garbiketa zerbitzuak ere, ez? Igande goizetan eta garbiketa zerbitzuak indartu behar ditugulako herria bere normaltasunera bueltatzeko. Eta guazen bueltan herrira, kalera, egunan zehar musika kaletik entzuten da, dantzak, baina badakigu gau altzen denean, erreta berezia izatea beharrezkoa dela, zuk aipatu zulen. Nola kudeatzen duzu bizilagunekin eta baita ere tabernariekin? Ez dakite, ordutegien mugak ezartzen dira, tabernetan, musikaren volumena, nola kudeatzen duzu ere, eta nola heltzen zaite pakto batera, eta nolakoak di akordioak? Hor, arauak daude, ez? Lehen aipatzen un sagar eta sagardoaren mailan udalaz aparte, sagardo sektorea ere badago, aldezarreko kaskoko bizilagunen elkartea ere badago, eta ostalarien ordezkaritza ere badago, ez? Sektore desberdinak elkar hartuta gaude mai hortan. Ostalariekin zein egiten dan lana, ostalariek badute arautegi bat, ordutegiak arautegi horrek markatzen ditu, udalaz gaindikoak dianak, eta musikaren kontuak eta horiek denak arautegiak eta markatzen ditu, ez?
guri bai dagokiguna da nolabait ere, bueno, bitartekari lan bat egitea, bizilagunek dituzten albo kalte eta beraiek dituzten irabazien arteko oreka bat bilatzeko, ez? Ulertzen degulako, eta hori nik pasaren astean ostalari askorekin egon naiz bileran, eta beraientzat garai hau oso garrantzitsua da. Esan nahi, urte guztia nahi baldin badau tabernak irekita egotea, diru iturria egon behar du, eta diru iturri bat bada txotkarea dudari gabe. Eta hori ulertzen dugu, eta tabernek irekita egon behar dutela ere, badakigu, ulertzen dugu, eta guk beraietaz gozatuko dugu. Bai, kontua da hemen oreka nola bilatu, ez? Interes hori eta bizilagunek normaltasunez bizitzeko daukaten interesen artean, ez? Eta esango nuke ere, bizilagunak ere oso konstiente dirala tabernek duten funtzioetaz, baina bai, eskatzen dutena da oreka bat egotea, ez? Eta, bueno, tabernarien aldetik bai originaltasuna ere nabarmendu behar da. Batek musika posgaraietetik kendu du eta kaskoetan jartza erabaki zuen, ezta? Bueno, alde horretatik, tabernarie bai, parte hartzen modernizazio prozesua, ez? Bueno, hoi tabernari batek hartu zuen erabaki bat zan, bazolako beste arazo bat eta hortxe utziko dut, bai. Vale. Bueno, sagardotegi denboraldiek ekartzen duten gauza positibo guztiak, negatiboak baino gehiago izango dira, uste dut, ez dakit, nahiko argi geratu dela. Bai, baino goizeko 11ak ditugu, Baina, hori, eskerrik asko, Xabier Lertxundi gurekin egoteagatik, jarraituko dugu sagardotegiaz disfrutatzen, eta, bueno, espero dugu zuebe bai, disfrutatzen segitzea, eta elkar ikusiko dugu ziur sagardotegiren batean. Hori da, gozatu, guk erala egingo dugulako, gozatuko dugulako, datorren jendeari gozatu dezala esan, baina utz diezaiola beste eta ingurukoei gozatzen eta jarrera arduratsuak izan ditzatela. Eskerrik asko, Xabier, guk aurrera egin behar du, esan bezala, goizeko 11ak direlako. Bagoaz, azken ordua ezagutzera, Oñat Zaizpururen eskotik, egunon Oñat. Egunon Goiuri baita, egunon entzule guztiak. Gaur arratsaldean Lapurdin Baionan izango den epaiketa baten berria hasteko Ostia kolektiboko Dominika Dager, Janin Beiri, Jakes Borteiro eta Filip Lazkarai epaituko dituztelako Baionan, Office 74 obralariek kanboko Marieneko lurretan duten eraikuntza egitasmoa salatzeko egin zuten ekintza bat dela eta 2022an ekintza simbolikoa egin zuen Ikiezinen enpresa honek Angelunduen egoitzan lurra bota zuten Marieneko maketaren gainera, dakizuenez, kanboko Marieniako lurretan nekazaritza jarduera babesten duten kolektiboko eta herritarrek mobilizazio jendetsuak egin izan dituzte azken hilabeteotan lursai haiek Ikiezinen espekulazioan sar ez zitezen ekintzaioetako bat aipatu dugun hori izan zen. 4 lagun atxilotu zituen poliziak eta gaur beraien kontrako epaiketa hasiko da Baionan, beraz adi egongo gara zer gertatzen den. Tira hortik haratago esan, Aita Mari Euskal Herrira etorriko dela bere azken misioa amaituta eguneraketak egingo ditu gurera etortzerakoan eta horrekin batera proiektu herritarrei hurbiltzea nahi dute. Binaros eta Burrianako Mediterraneoko portuetan du izatez Aita Marik egoitza, baina oraingoan misioen arteko 2 hilabeteak Euskal Herriko uretan egingo ditu. Aita Mari etxera itzultzeko ordua dela esan du gobernuz kanpoko erakundeak. Lehen hilabetea Bilbon emango du itsas museumaren ondoan eta bigarrena Pasai San Pedron Pasaiako itsas jaialdirako garaiz iristea espero dute. Mahai inguruak, hitzaldiak, eztabaidak eta bisitak izango dira. Mediterraneo erdialdean dagoen errealitate makurra erakuste dute asmoa eta Europako gobernuek egiten ez dutena salatzea. Itzulera bidaia Sirakusako portutik hasiko da meteorologikoa laguntzen badu. 15 egun beharko dituelako Aita Marik Euskal kostaldera iristeko Mediterraneotik irten eta penintxula pasatu ondoren. Azken misio eguraldi txarren markaturik egon da eta gainera azken erreskatea egiterakoan Italiako gobernuak portua oso urrun eman zietean. Erromako gobernuak erreskate ontziak igatzeko duen politikan oinarrituta. 43 pertsona erreskatatu zituen. Deitoratu du Aita Marik urtea zitenetik 300 gora pertsona hil edo desagertu direla Mediterraneoan. Europako gobernuak ezer ez egitearen ondorioz askotan. Aita Marik berretsi du alaber Europa migrazioa
kriminalizatzen ari dela, eta berriz ere itzuliko direla erreskate egitera hori horrela izanik ere kogoratu dutean diru bilketa kanpainak martxan jarraitzen duela. Azken aipamen bat lan munduari lotuta, langile publikoak Araba Bizkaia eta Gipuzkoan greban direlako, Lab Komisiones Obreras ESEK eta Estela sindikatuek deituta, eta hala gaurko zerbitzu minimoekin kritiko agertu dira zenbait lekutan ehunekoak edota egunerokoan baino pertsona gehiago jarri dituztela zerbitzu minimoak egiteko. Hala eta guztiz ere horren guztiaren gainetik jarraipenarekin pozik mintzatu dira sindikatuak zerbitzu publikoaren alde adostu soldatak eta enplegu hemen lemapean 11:30 dauden manifestazioak deituak Gasteiz, Bilbo eta Donostian. Eskatzen dute tartean soldata igoerak izatea, enplegua bertan negoziatzea eta ez Madrilen eta baita plantilla egonkortzea behin-behinekotasuna funtzio publikoan 8% murriztea aldarrikatu dutelako beste. Ikusi beharko dugu beraz, ondoren erakundeen partetik zer nolako adierazpenak etortzen diren. Horixe guztia kontatzeko genuena Goiuri zuena daitza. Eskerrik asko Oñatz, guk aurrera egin behar dugu Disneyeko gaizkileekin. Aurrera Maialen Teiabiderekin, eta ez galdetu beharko dugu ea bera eroia edo antieroia den. Arreglar todo el bazar. Tú sí, tú no podéis faltar. Venid que hay que ver a este ser que es colosal. Tocad el clarín, chin chin, el timbal, el chico es sensacional. Gran Ali, príncipe Ali, Ali Ababa. Al pasar se han de inclinar siempre ante ti. Egunon, Maialen Teiabide. Egunon. Zai zineten hemen? Gaiztak eriten ari zineten. Ez, jarri duzuen, emate zuen segulako ereserki sovietar bat hor, eta derrepente, hay que arreglar el bazar. Baina bak izan da horrela, derrepente. Aladin? Aladin. Aladin dondan. Increíble. Bueno, baialen, jarri zazu seriotasun pixka bat hemen mesedez. Hori izan ere lana. Ez da zure lana. Bale, barkatu. Ez, sonatzea izu pixkat soviet, ze Shostakovitzen... mierda. Bueno, Shostakovitzen pieza batzun oso antzekoa da. Hor nik uste omenaldi txiki bat dagoela. Baina horraitik sonatzen dizu pixkat Soviet Union. Baina bueno, hau, Aladin. Bai, agraba izan behar du, agraba ez dago sovietar batasunean. Ez dakik zehazkin non dagoen agraba, baina... Martxa hontan dan egongo da, baina ez, printzipioz ez. Baina, bueno. Bueno, baina hau entzuten ari gara, pasaden astean, Maialenekin Disneyko gaizkiletaz aritu ginelako eta aipatu genituelako hainbat klixe eta beste hainbat aipatu gabe utzi genituelako. Bueno, pixka bat zer komentatu nuen, hitz egin genuen, bazegoela hasiera batean, bueno, aldaketa egon zela ez, klasiko zarretan. Hiru etapa zaudela. Klasikoenak, nun gaizkiak, normalian emakumezkoak kasu gehienetan, batzeukaten nortasun gehiagorik gaiztuak izatea baino, eta enbidiaz josita egotea baino. Gero, 80ko hamarkada dala top, eta horren inguruan jardungo deguna batez ere, bertako gaizkileek badituztela ez dakit motivazioak eta gauza danak, ez dakit tridimensionalagoak dira pertsona joiek, eta gainean musikalki ere bai asko zeaberatxagoak, ze behaien abesti propioa dakate eta oso guapo da, abesti horiek, eta horiek aztertuko ditugu pizka bat, eta gero ja, 2000-tik aurrerako dekadentzian ere iritziz. Bai, ze oso buenik dira peliak orokorrian, ez dago zikinkeririk peli horietan, ez dakit nola esan, eta batez ere gaizkileak ez dira hain karismatikoak. Eta gero, de hecho, horren inguruan jardun genuen. Zala hori, gaizkilaren karisman inguruan, eta zergatik interesatzen zaizkigu gehiago bilanoak edo gaiztuak, eroiak baino. Ze eroia, badakizu nolako izango den
más o menos beti. Gero egia da, pues, batzutan pues, plot twist hauekin eta hori danak pelikula interesgarria bilakatzen dezula, baina bai, bestela pues, nahiago dezu Joker, Batman, baina nik behintzat. Guztiok esango nuke garapen bat edukitzeko aukera ematen dizulako antieroiak, eta eroia Maialenak esaten zuen bezala badakizu ez. Pelikularen hasieran zintzoa da eta pelikularen amaieran zintzoa da. Segurazki bai. Eta bueno, gaizkilea izan daiteke. Igual Batman ez da izan adibide honena, ez? Batmanek badaka trasfondo gehiago, baina... Baina, bai, orokorrian, bai, hori da. Osea, normalean gaizkilearen motivazioak nahi dituzu jakin, horrek misterioa sorrarazten du ikuslearen ganda, hori dana, orduan, pues bueno, garapen pixkat gehiago daka. Baina hori, kontua da Disneyk dakala modu oso espezifiko bat gaizkileak irudikatzeko eta baita ere sonorizatzeko. Eta hortik hasiko gea. Oso ondo. Klixe fisiko batzuk daude, diazela lehenengo da behin kolore berdea eta kolore morea. Aurreko astian berdez etorri nintzen, gaur morez nator, baina kontua da, adibidez, Cruella de Vilek ez ditu begi berdeak, baina makillajea, zigarroa eta metxeroa berdeak dira, eta perlak ustet ere bai, berdeak diala. Honek, Ursulak bere tentakuluen azpiko zatia, bentosena, morea da. Bere azala, morea da, eta bere makillajea ustet urdin berdea da, horrelako zerbait. Gozelamaren begiak berdeak dira. Eskarren begiak berdeak dira. Nola da? Josuz, izenak astu zaizkit. Gastonek adibidez ez daka ezer berdea, baina baduka beste gauza batzuk. Gorrizoa, ez? Bai, baina baditu beste ezaugarri batzuk gero aparte. Jafar, adibidez uste morez doala, elementu morea asko ditu, ez dauka berderik, baina morea bai. Eta bain, joder, Lucifer, ez da Lucifer. Zeineta zari, a ber, nun? Tiana y el sapoko gaizkilea. Estetiko zi Tiana y el sapo. Jolin izena, la leche, etzere tortzen oain. Lucilier. Facilier. Calcifer esan bernun, baina hori da el castillo ambulante. Nastu ditut gauza asko. Lucifer agian, agresiboagoa egia umentzako pelikula bat entzat, ez? Izena Lucifer, gehiagitxo. Bai, barkatu. Facilier hori. Horrek arropa moreak ditu, baina bere magia berdea da. Usteet, gauza asko daude hor, errepikatzen diaznak. Da gero adibidez, sudurrak. Sudur ia guztiak itxusiak dira. Edo kerrak, edo hondiak, txikiak, desproportzionatuak, edo horrelako zerbait guztiak daukate hori. Gero baita ere, ile iluna. Edo, bueno, Ursularen kasuan txuria dela, baina da igual, bere arropa da, iluna da, bere azala morea da, oza, ez du behar elementu gehiago. Baina bai, iluna dibez Gastonek ile beltza dauka, Eskarrek ile beltza dauka, Facilierronek ere ile beltza dauka, geixos, eske ia danek daukate ile beltza. Eta gero, orokorrian, nik esango nuke pixkat igual Gaston aparte, baina Gaston dalako pertsonei pixkat berezitxoa, personaje itxusia dira. Osea, itxusiak protagonistarekin konparatuta. Osea, edo bintzat etzaie edertasuna egozten. Eta adibidez naiz eta Malefika eta bedanak oso emakume ederrak izan daitezken, zer dira? Zaharrak. Zaharrak printzesaekin konparatuta, orduan behaien gaztetasuna nahi dute. Osea, zer da itxusia izatea baino kerragoa? Vieja. Zarra izatea, emakume zarra izatea. Emakume zarra izatea, okerro da. Adibidez, Enredados pelikula honetan, ala Rapunzelen historia moderno batez, hor Gozelamak, daka hile kiskur beltza, emakume bezala oso ederra da, egia da magia egiten dula bere gaztetasuna mantentzeko, baina eske hori da nahi duna. Baina, klaro, nolakoa da Rapunzel, hile horia, oso ederra, gaztea, gauza biadanak, ez? Orduan, hor badaude... Izan barruen, zen Malefika pelikulan, live action pelikulan Angelina Jolie da Malefika, eta Angelina Jolie haian munduko pertsonarik ederrena, baina bai egiten dute zartu. De hecho, behaien ez dakit alaba edo semea den, osea, Brad Pittekin eukiztun... Bat baino gehiago dut. Bueno, bai, baina, biologikoak esan nahet... Shiloh, hori. Osea, nik uste dela nasketa perfektu bat. Perfektua. Pasada bat, biak ikusi itzazkezu. Brad Pitten ezaugarri... ederrenak horrela kanon estetikoetan zentratzen balin bagara, eta Jolirenak eta... Bai, sobrada bat, jolin, genak, la leche. Baina, bueno, orduan hori, Disney baditu formula batzuk, gaizkileak
erretratatzeko. Eta adibidez, Encanto pelikulan ez dagoela gaiztorik como tal, Bruno da bakarra berdea dena. No se habla de Bruno, no. Osea, abesti hori dagoela guapísimo. Osea, egia da, igual, dekadentziatik salbatzen den musika, bueno, kokorekin batera, hola... Baina, kasualidad, bi pelikulak musika latinoamerikarra. Osea, en fin, baina Encanto pelikula nik uste musikalki oso ondo dagoela, egia san. Baina egia da ez dagoela villanoan abestia, osea, igual da, no se habla de Bruno, baina temazo bada. Ez da gaizkia, es que Bruno ez da gaiztoa, precisamente. Orduan, pues bueno, ez dut spoilerrekin, espero. Ez. Vale, menos mal. Baina, bueno, kontua da hori. Bruno ere, pues hori bere magia berdea da, bere begiak ustet berdeak diala, gauzaia danak, orduan, pues bueno, badaude, hori, klitxe visual batzuk behin da berriz errepikatzen diazenak. Eta auditiboki ere bai, eta nik uste hemen dagola gure gaurko mamia. Nik 7 gaizkia aukeratu ditut, ontako. Oso ondo? Hemen ditun apuntatuta, joder. Facilier doktorea, Gozelama, Hades. Begira, Hades da bakar, ez dena sartzen berdearen kategorian, urdina da. Baina bai arropa beltzak eta grisak ditu, baina bueno. Hades, Jafar, Frollo, Scar, Úrsula eta Gaston. Zein da Frollo? Frollo, jorobado de Notre Dame. Ah, ados. Bai, Frollo hori da. Orduan, zenbait elementu dituzte, aman komunian, ditutela hemen apuntatuta 6 bat elementu, eta bueno, asingo gea. Azteko, ia abesti danak, gaizkien ia abesti danak, tono menorretan daude. Vale. Jarri dezagun hor lehenengo adibidea, dala Tengo amigos del más allá, abesten dula Javier Gurrutxagak, Orkesta Mondragoneko abeslariak, ze ahots guaiak antiponek benetan pasada. De su lengua oberá, a un paso de mi mundo está, y tengo amigos del más allá. Tiene amigos del más allá. Es el eco, señores. Son cositas que tenemos por aquí en Luisiana. Un truco barato, no se inquieten. Siéntense a la mesa, tranquilícense. Si se relajan yo podría hacer vudú, lo mejor que sé. Leer el futuro, conjuraré al más allá, sondearé hondo en su corazón. Zabesti guapoa. Agia ze guai eta botxa. Bai, esan dizuet, eske Javier Gurrutxagan ahotza da zerbait oso silk, nola da silk, seda. Zetazko ahots bat superleuna, baina oso dramatikoa dauz espresiboa. Eske nola bokalak aldatzen ditun, konsonanteak nola aldatzen ditun demara guztian, nik uste ematen diola olako kariz divertigarri bat abestiari da pertsonaiari, eta de hecho abestiat zaizu tristea edo beldurgarria iruditzen, ze naiz eta menorra izan, erritmikokin nola nahiko middle tempo, up tempo baten daun, pues ez dizu beldur hori ematen, ez? Baina, eta gero baita da, bere abesteko moduak da, letra ere oso divertigarria, baina bai, ia abesti guztiak menorrean dago, Cruella de Vil ere menorrean dago. Eta, por cierto, hemen matematik ikusizun Monk. Monk telesaia? Bai. Detektibea, ETB-en botatzen zuten. ETB-bin, teleberria eta gero. Aurretik. Zortzietan, hori da, bai. Ez dizue abestia horta gogoratzen? Abestiak Monk gogoratu? Monk ez, Monken abestia. Enaiz gotzen Monken abestia zintzen. Daude bi. Bat da... Hori da bat. Baina bestia oain etzaite torken. Kendu musikaz bestela zingo. Vale. It's out there. Horako zerbait. Mierda. It's a jungle out there. It's a jungle out there. Bestia. Hau da? Oso antzekoak iruditzen zaizkit. Orain entzun duguna hau, Tiana y el Sapota, It's a jungle out there. Oso antzekoak iruditzen zaizkit. It's a jungle. No, ni de coña, hau ez da. Jartzen du hemen Monk TV show. Keba. Monk, it's a jungle out there. Everywhere. Hau da gypsy jazzena. Mi bemol maiorrekoa, ez da. Hau mi bemol maiorrekoa da, toma. Izo rai. Ez que jotzen ikasen. Ez alako diskotako, hau mi bemol maiorrekoa da. Claro, bai, ez nik esatetena... Ez dut topatzen. Hemen. Randy Newman, Dark Matter, It's a Jungle Out There.
Ez. Hau ere ez da? Hau da Big Band version, ez, da igual, Goiuri, no pasa nada. Bueno, oso antzeko dala, txekeatu etxian, edo bestela, pixkat, memoria landu eta etorriko zaizue belarrira lehenago berandu. Baina, bueno, Monken abestian oso antzekoa iruitze zait. De hecho, ez dakit, esango nuke, ez dakit tonua berdina den, igual horreitik iruitze zait oso antzekoa, baina baitu, ez dakit, ahotsangatik edo tempoagatik, olako zerbait antzekotasun desente edo harmoniagatik ez dakit, baina nere belarrietan oso antzekoak diabiak. Bueno, edozein kasutan. Hori, tonu menorrak diazela gehiengo geizkilen abestietan entzuten diazenak, eta aurrera jarrituko duz, ez da tonu menorra bakarrik, baizik eta harmonia tensoak ebai. Hau da baitare tonu menorrak uzten diztuna. Normalian tonu maiorretan harmonia nahiko konsonantea izaten da, disonantziak daude, baina ez hainbeste, ordea tono menorretan disonantzia bilatu egiten da. Eta orduan horrek harmonia oso tensoak sortzen ditu. Eta adibidez, Asalto al Castillo Gastonen abestian hasiera da pasada bat. Entzun dezazuen hola pertsonai bakoitzarekin akordea aldatzen di joan eta geroz da zaratatsuago bilakatzen da asuntoa. Y una noche atacará. Devorando a nuestros hijos con su instinto criminal. Esta aldea está perdida si la bestia llega aquí. Empuñemos ya las armas, no dudéis avanzar sin cesar entre nieblas y tinieblas a través de un negro bosque aterrador. Al pasar un pinar llegaremos a un castillo donde un monstruo nos espera en su interior. Tiene largos colmillos de acero y sus garras te arrancan la piel. Abestia igual dramatikoagoa da. Oso dramatikoa, oso dramatikoa. Bai, olako larritasun bat sentiarazten du, ez, edo transmititu nahi du. Eta hori, harmonia geroz da potoloagoa da, geroz da zaratatxoa da, gero baitare biolinen efektu hau geroz da agudoago eta haizezko metalak, haizezko metalek ez, metalezko haizeak, baitare geroz da, ez da berdina, ez da berdina. Joder. Haze eguna daukaguna. Barkatu entzule, Zin ditut gaur bostu. Gaur gaude... Espesitos, no pasa nada. Bueno, holako egunak enberdia, pues ya está. Guk ere dakagu jet laga. Hori da. Ja, bueno. Begirada denak horra. Imanolen gana, zuzendu ditugu gure begiradak. Imanolek dio jetlaga duela 19 egun iritsi zen Puerto Ricotik eta oraindik jetlagarekin dago, baina bai, bale. Entzule, gu ere urria izango da eta oraindik esaten jarretuko, baina no pasa nada. Bai. Eta gu gaur pixka bat jetlageatuta gaude, baina jarraitu ezagun maila. Bai, jarraituko dugu. Ba hori, metalezko haizeak, berriro. Geroz da agudoago daude, geroz da gehiago dira, horrek danak harmonia puztu iten du, eta geroz da zaratatsuago bilakatzen du gauza, batez ere geroz eta disonanteago. Gero baita, ja aurreko bi abestiekin nabarituko genuke, ez dira baladak, precisamente, tempo mugituak dira, tamen pizkat teknika jarriko naiz, edo pizkat klasika jarriko naiz, tempo hauei deitzen zaie agitato. Pues hori, agitado, esaten dena gazteleraz, denbora guztian, ez dago tempo estable bat, ja nahiko abiadura majoan hasten gea, eta hori pila bat mugitu eta aurrera dijoa eta geratu iten da. Hortarako hartu dut, pobres almas en desgracia. Nola esan duzuiz teknikoa? Agitato. Mendik aurrera orduan. Agitato. Batematek esaten badu, ez da armate tempo ondo, ez agitato egiten ari dira. Agitato. Nola zan, Martiniriarena, en plan... Petxezen ari nintzen, shaken not stirred, James Bond. Agitado, no mezclado. Agitato. No mezclato. Agitado, no mezclado, es hori. Agitato, non mezclato. Federico, cosa fai? Allora, pobreza alma en desgracia. Vale. Zuk egiten duzunean ondo, bestek egiten dugunean? Perfume una dosi txikita. Hala, agur. Es que me encanta central. Adi abiadurai, ¿vale? Ai, itxoin, hartu ditut bizati ezberdin, hasierakoa eta bukaerakoa, eta hor konparaketa entzungo dugu nola abiadura pila bat igodan. Siempre poseí y últimamente no te rías, lo uso en favor de miserables que sufren depresión. Patético. Pobres almas en desgracia que sufren necesidad. Onaino lehenengo zatia, abiadura batekin hasia eta migarna dator. Lengua y triunfarás. Ariel, pobre alma en desgracia. Badijoa 10 puntutxo aurretik.
No me queda mucho tiempo. Ahora voy a estar solamente. Es tu voz, pobre alma en desgracia, ¿qué haré por ti? Si tú quieres ser feliz, entonces tienes que pagar. No te vas a arrepentir, no dudes más y firma ya. Qué sencillo fue, qué tonta es. Ya te digo. Muy pronto sacaré a esta pobre alma de aquí. Magia de bruja yo comienzo a convocar. Agitato. Kontua da, hemen nabaritzen da, ez? Nola bigarren zati honetan bukaraldea asko azkarro dijoa, baina gainera ez hori bakarrik, azelerando badago eta iristen da klimaks puntu batera nun berriro ritardando badagoen pila bat moteltzen da eta berriro hartzen dute. Daude fluktuazio pila bat abia durantzear. Eta hori orokorrien esango nuke, ez igual ez guztitan, baina abesti gehienetan zerbait gertatzen da. Hau da, puro drama. Da horretarako, da drama ekartzeko, besterik gabe. Eta gainera, justu abesti honetan, gauza bat esan berdet. Ni Ursulan oso alde nago. Ariel da mongola bat, ez dakana zentzurik peli hortan. Jasta, esan dut. Ni Ursulan oso alde nago. Egia esan, ez naiz oso Sirenit edo Little Mermaid zalea, orduan, oso gutxitan ikusi dut pelikula hori, beraz ezin dizut esan, baino, bale, ados. Kontua, Ursulak oso argi uzten dio, Arieli zeintzu dia zen kondizioak eta gauza danak. Eta berak esaten du, ba firmar que tonta es que kiston tonta da. Sinatzen du, ahotsa galduko duela, hankak izatearren. Hori da, bai, eta esatezu baina, ke dices, tia? Baina, bueno, en fin, sirena bat zehala, baina, bueno, no sé. Da igual, ya está. Esan inbernun, ni Ursula no salde nagola, baina bueno, ya está. Tonu aldaketak. Honta zitzaien genuen aspaldi aurreko urtean, baina eske hauetan ebai askotan gertatzen da, hori drama nahi diogunean eman asuntuari tonu zigotzen degula. Tartuko dugu Gran Ali, baina Jafarrek abesten dunean, eta ditut hor bi korte, lehenengoan entzungo dugu nola gertatzen den tonu aldaketa, nadala, nahiko sutila, eta gero bi esaldi nun tonu aldaketa entzun dezakegun zuzenean. Eta horrela nik uste hor hobeto nabarituko degula. Ea ba. Gran Ali, príncipe Ali, qué gran farsante. Ven, Yasmín, a ver el fin del ser más ruin. Y vas a ver que no hay más. Mintió, qué pena me das. Di adiós a tus sueños con Ali. Pero si es... Hemen tonu aldaketa. Decírtelo, pero... Este sí, que es otro Ali, un pobre diablo. Un ladrón, qué decepción, dímelo a mí. No seas tan mal perdedor. No te guardo rencor. Y yo te invito a un viaje final. Oain entzun dezagun, justu Gran Ali, que gran farsante, eta Gran Ali, pobre diablo. Bi hoiek, zela, bata bestean alboan, horrentzun dezakegu tonu aldaketa. Gustatu zait, esaldia. Gran Ali, príncipe Ali, qué gran farsante. Pero... Este sí, que es otro Ali, un pobre diablo. Nabaritzen da, ez, tonu aldaketa. Pues, egiten dute oso ondo, nik uste hor, aprobetxatzen dutela, pasatzen, dala akziozko estena bat, ez da hor magia pila bat gora eta bera, ez dakizer, zarata hortan guztian, zure begiak okupatuta daudela, orkestak tonu aldaketa egiten du azpitik, pero tu no te enteras. Eta hor da nik uste musikarian abilezia eta eszenari tensioa matea zu konturatu gabe, eta abestia tonu zigo da, dian 8 segundu edolako zerbait, gainera oso modu zuzenian, akorde bat, tonu erdi gorago, mantentzen gera, tonu aldaketa, jazta, ez dago prozesu luze bat ez ezer, baina aprobetxatzen dute kaos bizuala musikalki prozesu bat iteko, eta no te enteras. Bai, oso finin da doren gauzak dira, bai, baina bueno. Eta abesti gehiagotan, bai. Abesti gehiagotan ere pasatzen dira, baina beste abestitan igual bai da zuzenagoa, eta gaixo nabaritzen da. Baina hontan, harrapatu nunean izan zen como, jaja, te pille. Tonu aldaketekin zein da helburua, ze transmititu nahi da? Nahi da abestia puztu, ia beti. Goruntz baldin magoaz, normalian tonu aldaketak oso gutxitan iten dira beruntz, normalian zuk nahezuna da, geroz eta brillanteagoa izatea asuntoa. Zazuk, tonua igotzen zuazenean, zaude sostenidoak gehitzen. Edo bemolak kentzen, depende denun zauden. Horrek danak erzioak gora eramaten ditu. Gora eramaten ditu nian, dana brillanteagoa da. Orduan hori bilatzen da. Da soinu argiago bat.
Naiz eta tonu menorrean jarraitzen dezunta hori dana, baina izea iluntasunetik ateratzen. Eta horrelako estena baten, pues hori, akziozkoa, nun bukara bat eman bertzaion asuntoari, klimaks batera iritsi bertzean, nazu iritsi modu apoteosiko baten. Pues errekurso musikal pila bat daude, dala, instrumentuak gehitzea, perkusioa gehitzea, abiadura igotzea, pues hori, agitato asunto hau, ez? Eta baitare tonua igotzea. Eta geistea? Geistea ez da inoikoa. Ez zait etortzen adibiderik burura nun abesti baten apropos tonua geisten den. Indaitekena da maiorretik menorrera pasa. Zu hastezea do maior baten eta aiten dezu esaldi oso antzekoa tonu menorrean. De hecho, nik esango nuke Jafarren bersio hau menorrean dagola, dala erreferentzia prinzipeali abuababa hauenak, hori maiorrean dago. Bueno, maiorrean, askoz alaiagoa da. Ordea hemen askoz ilunagoa da, eta segurazki da tonua jeitsi delako, baina gero berriro igo dute. Nik uste, hori, ohikoagoa da argitasunetik ilunera joatea, baina tonu berdinean aldatzen dezuna da modua, maiorretik menorrera, baina bestela tonua aldatuz gero, ia beti gora. Ez zait etortzen adibiderik berontz jutean. Benetan, ez zait etortzen adibiderik. Ez da bat ere ohikoa. Egongo dia, Baina iatzen ez zait etortzen. Bueno, badako hau etxeko lana. Hemendik aurrera fijatzen joango gara. Ikusi nuen Bruce Springsteenen zuzeneko batean, horrela izezko sekzio handi batekin eta aurrera, eta besti baten, tonu batean hasten ziren, gora egiten zuten, eta gero itzuli, jatorrizko tonura. Bruce Springsteen abesten zion? Bai ez esango nuke, ezin dizut euneko unean ziurtatu, baina bai ez esango nuke. Tonu, bokal luze batekin bukatu zuen? Gero jarriko dizutu, vale. Maitutakoan. Ez que hori da pixkat muy de cantante, Zaska! Bruce! Eldu! Kontua oso nekagarria da tonuz igotzen jutia, izezko edozein instrumenturentzat eta abeslarientzate bai. Orduan ez da raroa, hor bukatu berrian en lo alto, esaten dana pixkat pausa bat atzera eman da, hemen bukatuko ez zerosoago nago. Izan daiteke, edo igual besterik gabe, igual sekzio instrumentala bai dago gorago eta gero abeslariakin berriro itzultzen dira. Ez dakit. Gero ikusiko dugu. Ikusikoet, bai, baina bai, ez da inoikoa. Baina, bueno, horrela ere da jun etorriko gauza bat, ez? Ez da tonu baten geunden da, gero bera jungea, hori ez da baitero iku. Baina, bueno, jarritu ingo dugu, bai. Bero baita, korua eta gaiztuaren laguntzaia pila bat daude, eta hemen preparaos eskarrena jarriko dugu, nik uste super nabarmena dela hemen gainera. ¿No leéis a carroña real? Os hablo de un rey condenado. Si falláis será vuestro final. Preparad vuestro olfato de hienas. Pronto habrá novedades aquí. Se acaba una era, la nueva os espera. ¿Y qué papel es el nuestro? Oíd al maestro. Ya sé que es odioso, mas soy generoso y yo siempre devuelvo un favor. En justicia soy todo un león. ¡Preparaos! ¡Ya estamos preparados! ¡Estaremos preparados! Hemen hienak eta korua entzun daitezke superargi, eta orokorrien esango nuke guztietan dagoela. Naiz eta gauzatxo batzuk gatzen diazen hor kontatzeko goazen ja bukaera aldea. Nik esango nuke Disneyko gaizki hauek diala Disney unibertsoko ikonikoenak. Eta gogoangarrienak. Eta orain dela urte batzutatik Disneyra iritsi da frankizia berri bat, gaizkile mitiko batekin, da haren abestiakin bokatuko bezet, esango zein dan, zen ikuste musika entzuten dugun momentuan, jakingo dugula zein buruz aina izen. 16garren kortea diozu? Hori da, bai. Nik uste dano jakingo dugula. Vale, segundo bat. Baina orain hau Disney familian dago. Bai? Vale. Eta lehen ez? Lehenu etzeon, ez. Oain dela urte asko etzeon. Adoptatu egin dut, ez polita. Edo erosi, bai. Bazen pentsatzea. Adopzio izan dela, ez politagoa da pentsatzea adopzio izan dela. Bai. Bale, ba entzun dezagun, zer dion Maialenek. Danok dakigu, ez? Ai. Ezagutzen dugu Maialen. Bai, ez? Danok dakigu ze gaizkilaren musika da neu. Darth Vader, ez dakit ez dut inoiz ikusi. Darth Vader, ez? Darth Vader.
Ez dut inoiz ikusi Star Wars, Ikerez. Ez dut jasaten, Star Wars. Ba, honekin amaituko dugu, entzule, eskerrik asko Maialen Teiabide, urrengo segunduak Darth Vader entzuten pasako ditugu, bera beste entzuten... Marcha Imperial entzuten egingo ditugu urrengo segunduak, eta bagoaz urrengo gonbidatuarekin. Eskerrik asko Maialen. Aio, urrengo asterarte. What is thy bidding, my master? There is a great disturbance in the force. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Me confieso, Padre, porque he pecado, por todo el peso del cuerpo de su deseo. Fariseos en el púlpito prepara el odiseo. 1989 urtean ospatu zen lehenengo aldiz bisexualitatearen ikusgarritasunaren astea. Eta ordutik, urte asko pasaba dira ere, gehien errepikatu den esaldia honakoa da. Ez, bisexualitatea ez da fase bat. La cruz y el triángulo en el lomo, a las malas sin esfuerzo los pulo, que tampoco me siento mal por eso, y conmigo más despacio porque soy un puto pitbull cuando toca defender mi hueso. La mancha que lleva Eta zergatik errepikatu behar da hainbestetan esaldi hori? Informazio faltaren emaitza da, telesail eta pelikuletan gutxi ordezkatuta dagoelako, beste giro batzuetan beste ikuspuntu bat eman nahi izan zaiolako, edo kultura falta zaigulako. Me crié en una mazmorra, no llego a la hora, no me caso con tu hijo, no me arrimo a ningún árbol por su sombra, no me arrimo a ningún árbol por su sombra. Me he comido el manjar y las sobras, he bailado sobre todos tus muertos, he roto el esquema, mata al cazador, he pasado por tu calle a deshoras, he pasado por tu calle a deshoras. Eta galdera edo esaldi horri behintzat aurre egiteko asmotan eta behingoagatik informazio txukun eta duina izan dezagun, jaio zen bisexualitatea, euskal bisexualen komunitatea, eta bertako Olatz Artola gonbidatu dugu gurera proiektuaz hitz egiteko. Egunon, Olatz? Egunon. Zer modu zaude? Ondo. Ondo? Bai, ondo. Bale. Pixkat zalantzati iruditu zait erantzun duzula. Nahiko ikoa da nigan zalantza. Gugan ere esatera usartzen naiz, baina ez ondo na. Oso ondo. Pero sigo viva por las calles de la pena, hay que pasar para comprarse la fama, cada día más cara esta puta que canta más a las... Bisexualitatea eta euskal komunitatea behar batetik jaiotzen da, utxune batetik jaiotzen da, eta zein dira lehenengo pausoak? Lehenengo pausoak izan ziren jendea ezagutzea. Hau hasi izan lehenengo urratsak ematen bizi duela 3 urte, esango nuke, azaro bueltan, eta guztia dator gaiaren inguruan nituen erreferentzia eta erreferente guztiak, edo erdale referenteak zirelako, edo Espainia estatukoak, eta zeharkatzen naun gauzetako bat, eta behinenetako bat da euskalduna naizela, eta euskaraz naizela. Hortan, nahi nun gaiaz irakurri, gustatuko litzaiake gaiaz euskaraz irakurtza, baina ez neukan aukera, eta nahi nun gaiaz hitz egin euskaraz. Orduan, hasi nintzen ustez bisexuala zan jendeari ate joka hitz egiteko.
Alei, askotan, bazakit, pudore asko egun galdera hori egiten, zuzenen galdera egiten, eta erantzuna baiezkoa bazan, edo behintzat, balimazan pertsonat gaiaren inguruan lasai edo gustora hitzen gozuna, gaiaz hitz egiteko. Askorik jakin gabetan nahikoan kapuntxetan, holas izan duela 3 urte, une hartan topatu nun Kris Lizarragari indako elkarrizketa bat June Fernandezek egindakoa, eta elkarrizketa hori zabalduzun sareetan Junek aipatzen bera biboio zela. Eta horren ondorioz hasi nintzen Junerekin hizketan, eta orduan abiatu zen Larrabetzun paseo bat ematen. Halaxe izan zen. Bueno, proiektu batzuk jaiotzen dira sagarrotegi baten mai baten hueltan, beste batzuk juerga ostean ordu txikitan, Larrabetzun paseo bat ematen ez da abia puntu txarra. Ez. Ate joka esan duzu, jozen dituena ate batzuk, eta baita 3 urte pasa dira, proiektua gorpuzten joan da, eta gorpuzteko modu horietako bat eskuartean duguna da, hementxe daukagun liburuxka hau, guztiz interaktiboa, esango nuke, ausartuko nintzateke esatera? Bai, azkenean, fanzine itxura eman nahi genion, aske utzi nahi genion ere ekarpena, azkenen zure hitzak eta nolait zure gorputza ere nunbait jartzea forma batean zein bestean, uste bastante ariketa zaila dela, edo behintzat ez erosoa izan daitekeena, eta orduan behintzat utzi nahi genion tartea bakoitzari nahi zuen forman egitea hori. Beti ere geneuzkan muga batzuk, paperak berak dauzkan mugak, baina bai saiatu ginen hor, bakoitzak beretik edo ematen horregatik, fanzine bat osatu genuen, hori batzuk dira iritzi artikulo modukoak, beste batzuk argazkiak dira, beste batzuk jolasak daude gidoi modukoak, oso modu ezberdinetan daude, eta arte disiplina ezberdinetan paperera ekarrita, eta fanzine honetara jendearen bizipenak, hausnarketak, denak pixkat bisexualaren inguruan, baina bakoitza ere ertz batetik. Asko gustatzen zuen forma ematea, erabakitzea nolako zein izan zen euskarria, eta euskarria behin erabakita zer eduki behartzen, eta agian zer utzi behartzen kanpo batzuetan hori izaten dena zailagoa. Baita ez da nahi izaten, ez? Iten zabiltzanen dena iruditzen zaizu oso garrantzitsua, baina egia gero pixkat orrazte lan horitea ere oso importantea dela, jasoko dunak behintzat hobe gozez geratzea edo ase geratzea, eta ez betekadakin da uste hortarako bide ematen dula, baina egia esan ez zitzaigun asko kostatu zitzaiguna gehien bat lehenengo pauso horiek ematea izan zen, pixkat aipatu duzunaren aritik bazelako estigma batzuk zeuzkan gaia, oso lausoa izan zitekeena edo, ez oso gardena edo, eta orduan egoera horretan pixkat lurrartzea eta argia ikustea edo gauzak oso garden ikustea edo nitido ez dalako erresa, baina behin bidea egiten hasi ginean egia esan, gero gauzak etorri zian, bidea inala oso erraz, jendea batu zitzaigun oso erraz, eta orduan forma hartzen juntzan proiektua bera, ez genion guk forma eman, berak hartu zuen. Berak hartu zuen. Barkatu aritz. Nik horretaz galdetu nahi nuen, gero hasieran, gero ja proiektua forma hartzen duenean igual errazagoa da, igual jendea etortzea eta zuen gana etortzea, baina nolako izan ziren lehenengo pauso haiek kaptazio prozesu hori zenbat esetz jaso zenituzten, o zenituen, eta nolakoa izan zen, ez dakit, igual jendeak hasieran beldurrarekin edo deserosotasunarekin, ez dakit, nola izan ziren kaptazio prozesu horiek? Zorionez ez genitun ezezko asko jaso, azken boladan asko posten naizera ezezkoak jasotzen ditudanean, zen niri asko kostatzen zait ez esatea, eta norbaitek ez esateunen naizta oso dardarti esan dago, ondo, hau ere esan behar da. Ze batzutan ez du esan nahi, proiektuarekin edo eskaintzen dizuenarekin ere desados ez zaudenik, baizik eta igual ez dela momentu egokiena zuk bertan parte hartzeko. Baina egia da guri, eske momentu honetan ez daukat gogoan ezezkorik. Akaso jaso genuen, baina ez daukat gogoan. Egia, hori, nik Juneren atea jo nuela oso ondo jakin gabe
zer nahi nuen edo nora jo nahi nuen, neukan pretensio bakarra zan, nik ez nuela lortu euskaraz irakurtzea edo hitz egitea, eta orduan nahi nuen jendeak euskaraz irakurri alizatea edo euskaraz hitz egin alizatea horretaz. Orduan hori hasierak bai izan zirela zailak, zailak edo ez horren erosoak ate joka jun behar izan genulako eta galdezka eta askoetan kostaite zaigu eta normala da, persona bakoitzaren identitatearekin lotutako galderakitea, bazkenen zaurgarriak izan gaitezkelako gai horrekin eta ez dezulako inor mindu nahi, ez? Eta orduan saiatze ginen hori oso hankapuntetan, oso zaintzen, zuzenean jo beharren, bidezidorrak hartzen erantzuna jakin alizateko eta pixkat horrela. Baina egia da, jendea topatu ala, bai topatze genula, jendeak ezagutzen zuen jendea eta hola... Sare bat eraikitzeko mukoa. Hoi da, hola jun ginala saretzen askotan zuzenean gu jun ordez, guk norbaite, konfiantzazko norbaitekin hitz egin, eta harek ezagutzezun norbait, harek hola izan da asko. Osea, guk igual ate bat jo, eta igual pertsona horrek, etzan igual pertsona hori bisexuala, baina hark ezagutzezun hark, eta egia esan hola izan da bidea. Orduan, ez ezko askorik ez, eta esango nuke bide horretan denak zeudela batea ezpazan bestea parte hartzeko, edo behintzat laguntzeko asmokin. Aipatu duzu, forma berak hartu zuela eta badaudela jolasak, badaudela iritzi artikuluak, baita bertsoak ere. Bai, eta Janire Arrizabalagarena da. Bai, Janire Arrizabalagen bertso sorta batzuk daude hemen, eta irratia da, eta badakizue denboraz nola ibiltzen garen denak ezin irakurri, baina baten bat irakurriko dugu oso interesgarriak iruditu zaizkidalako, begira. Onartzeko denbora dezente da igaro. Bisexuala naiz esan, eta ze aurpegi arraro. Batzuek esan didate, orain modan dago. Besteak galdetu, andre edo gizonekin nahiago. Boiera edo hetero, bikotean banago, baina inoiz ez didate bisexual esango. Ditxosozko modan dago, nola egin horri aurre, ze erantzun esaten dizutenean, ze modan dago? Nik uste pixka feminismoakin pasatzen da antzekoa izan daitekela eta kontua dela politizatzea, ez? Osea, identitate hori gorpuztea eta identitate horrekin, politika itea, ez? Hetero arauari kontra itearena, eta adibidez, Janirek aipatze ditun bertsoetan, modan egotea zarago, bai aipatzeu andre eta gizon, eta hor badao oso ikuspegi binarista bat, eta adibidez bisexualitateak horrekin apurtzen du, eta hori ja nahi bai iruditzen zait zerbait apurtzaia dana, zerbait oso politikoa izan daitekeena, eta oso modan ez da ona, esango nuke. Edo ez, dikotomia da ostean datorrena ere, boiera edo heteroarena, eta, klaro, hor beste identitateak sartze balin baiteu, igualetzea heteroa, naiz eta momentu horretan, akaso zehar maneuki ezakezun dela uste gero, ez, horrekin josten dula pixkat bertsoa Janirek. Orduan, bai, modan gauzak egon daitezke, baina modan dauden gauzak esango nuke ez daukatela funtsik eta baizeak eramango ditula, eta pixua daukana eta politizatzezunak, horre oso zaila dela haizeak eramaten. Zauriren bat pistan, gorputz guztitan, galtzen duzu harima. Eta aipatu behar dugu, bai ala bai, bisexual ofizialaren txartela. Zure sexu orientazioa baieztatzeko, era ez oso burutsuan ligatzeko, jendea nahasteko, hemen biurrikeritik, baina baita zaintzatik ere, asko duen kontzeptu bat. Ongi etorri bisexualitatera, hau da zure bisexual ofizial txartela. Nigandik zuretzat laztana, ez duzu behar inork bisexuala zarela itortzerik. Badakizu nortzaren, hala ere hemen duzu. Ze ideia ona.
Bai, ez da nire ideia, hau ere ekarpen bat izan zen, euriek egindakoa, Eurie Zierbide, bera diseinatzailea da, eta gu honekin guztiarekin hasi ginenean, aipatu bezala, ni June Fernandezekin elkartu nintzen, eta biok abiatu genuen bidea, gero jendea batzen joan dena, eta bideak pixkat forma hartu du, June eta biok joan garelako euskal bisexuala elkarrizketak egiten, eta gero elkarrizketa horiek sareratzen, ezta? Eta behin materiala genuela, bai idatziz zein bideoan ingenun work in progress estiloko bat, jendeari pixkat komentatzeko zertan genbiltzan. Eta Eurie juntzan saio horretara, ez? Eta gero bera agertu zen beso zabalik, gauzak egiteko prest, eta nahiaz, eta aipatu zegoen ideia hau zeukala. Eta guri ere, oso grazioso iruditu zitzaigun, eta fanzinean sartu genuen, aparte doa, alegia fanzine barruan, baina atera daiteke, eta moztu eta bar, eta guztia bere ideia izan da. Modaz beba hitzi nozu eta interesgarria iruditu zait, nola jarri dituzuen hemen margo batzuk edo arte ezberdinetako irudi batzuk, eta nola, hori moda, baina ez da bakarrik gaur egungo gauza bisexualitatea, ez da nola aspaldiko artean bebai agertzen ziren olako, referentziak edo irudiak edo, ez dakit. Bai, Ainhoa Guemesekin dakoak dira horiek, hainbat inditu fanzinean bertan, eta bai, argi dago ez dala gaur-gaurko kontu bat, igual bai da egia orain aidala gizarteratzen, edo pixkat olatua ere datorrelako kanpotik edo, eta gaia pixkat azaleratu dalako, baina gaia orain azaleratzeak ez du esan nahi lurrazpin sekula egon ezanik, beste mugimenduekin ere ikusi deu, bidea zabaldu diguten eta erreferente, eta berai esker ere hemen gauden boierek adibidez ere, etzian utxetik hasi eta errepente bidea guztia egin, beraiek ere bidea urratuta datoz onaino, eta iragan luze batetik, zeina asko hitzalean eta ezkutuan da, eta bisexualen kasuan esango nuke berdin-berdina dala. Asko dauzkaun referente asko ere, internazionalak eta direnak, eta artistak eta abar, askotan sailkatzeiteu, edo hetero, edo marika, edo boiera bezala. Eta asko jakin badakigu adibidez, eta orain oso binarista izango naiz, baina gizonekin eta emakumeekin harremantzen zirela, orduan, ezakit beraiek nola identifikatuko ziren, baina aukera bat dago, pertsona horiek bisexualak ere izateko adibidez. Aipatu dugu, ez, binomiotik haratago, gauza asko landu direla hemen, izan ze indargune dun bisexualitateak identitate politiko gisa, izan binarismotik haratagoko ertzak, baina fanzine eta liburu honetaz haratago nik aipatu nahi nuen festa. Ze pedagogia oso ondo dago, ikastea oso ondo dago, nekeza da. Beti, ez? Denbora guztian ikasten aritzea, geure buruak zuzentzen aritzea, autokritika egitea, ikasten jarraitzea, ingurukoei erakustea egindakoa, baina pixka bat horri kontrapuntu bezala festa egin behar da. Eta bizi festa bada. Claro. Larrabetzun paseatzea oso ondo dago, baina biran dantza pixkatitear gaita eharra izan zen, bai. La Furia entzun dugu eta entzuten ari gara, eta La Furia bertan izan zen, okerretze banago? Bai, Furiak kontzertua eman zuen, Miren Narbaizak ere bai, eta gero DJ-ak ere izan genitun, Eromena aitu zen, baita Chris Lizarraga ere, Klis, eta egia esan, ezagit baten bat aztu zaiten dala bada barkatu, baina ja denboratxo bat pasada, iazko ekainen izan zen, eta bai, izan zen nola baitere, eginan oso modu atomizatuan ezagutzen jendea,
bagenekien jendeak ezagutzezula elkar bistaz edo lagunaren laguna zelako, eta iruditzen zitzaiguna zen oso importantea guk nolabait paperean edo bideoan josi genituen historia horiek guztiak elkar ezagutzea, zeren bizipen asko konpartituak ziren, baina asko iritsi ziren horra oso bide desberdinetatik eta oso testu inguru desberdinetan egonda. Eta, bueno, hori guztia elkartzea eta gainera festa batean dantza egiten eta ondo pasatzen, uste baita hori badala nolabait politika egiteko modua, alegia espazio bat hartu eta espazio horretan disfrutatzen egotea, berez oso onartua etzan egongo argazki bat zanen hangoa, netzako oso ederra izan zen. Uste denak oso hau zapore honakin bukatu genula. Que partan de bases más suyas, pa' ver si dejan de hablar mierda. Que dejen paso a las segundas, que hemos reventado el esquema. Que sepan que sobran, que tiren, que cierren la boca si quieren mantener... Olatzari gara goxo-goxo zurekin eta arituko ginateke luze eta zabal, baina denborak aurrera egiten du eta hau irratia da. Gaiak ertz asko ditu, komunitatea ere egitzen ari zarete, segulako lana egin duzue. Norbait, falta zaigu aipatzeko elkarrizketa bukatu aurretik, norbait zerbait esan nahiko zenuken beste zer? Ez, hori iazko urtea aprobetxatu genula pixkat bizipenak biltzeko eta jendeari eskura jartzeko, pentsatzen norbaiti helduleku on izango zitzaiola, eta aurten hasi gehala pixkat bisexualitatearen inguruko kulturaren irakurketa edo analisi moduko bat egiten, eta gero kulturpiezak biltzen. Orduan aurten ekainean berriro ere hori guztia jarriko du jendearen eskura, hemendik eta ekainera bitarte, eta ekainean berriro asmoa elkartzea eta ospatzea da. Jarraitu eragiten Olatz, eskerrik asko gurera etortzeagatik, bigarren kafera etortzeagatik, oraintxe konturatu naiz, bigarren kafea dela eta ez dizugula kaferik eskaini. Dagoeneko eguneko bigarren kafea hartuta daukat, beraz, primeran. Oso ondo. Ondo atera zaigu jugada orduan. Eskerrik asko Olatz eta ikusiko dugu elkarkaleetan. Berden. Zut inoiz ukatuko zer den ona ekarri nauena. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta horrela, iritsi zaigu, agur esateko unea, Julen... Bai? Amabiak 5 gutxi. Amabiak 5 gutxi. Ederra da, ordu honetara iristea, ja esaten duzu, gaurko egin dugu. Nola da gure lagun batek dioena? Amabiak 5 gutxi. Ordu ona, herentzia bat kobratzeko. Badakizu zein esaten duen, ezta? Bai, badakit. Aspaldien ez berarekin ego, baina uste dut egun gutxi batzu barro egon beharrean nagoela, beraz. Horixe, amabia 5 gutxi direla, ordu ona dela herentzia bat kobratzeko, ez hainona zorrak kobratu... Ordaintzeko ez, esan nahi nuen oinordetzan zorrak jasotzeko, ze hori ere... Hori asko gertatzen da. Hori ere gertatzen da. Justito. Bihar hemen txegongo gara, Julen? Bai. Zu bai? Zu ere bai? Yes. Aritzez? Bueno. Hemen utiko zaituzte bakarrik. Bakarrik. Bakarrik ez. Kompainia honean egongo gara, ze STR-tarrak datoz. STR-tarrak? STR-tarrak, bai. STR-tarrak, bueno, ez dakit. Galdetuko diegu beraiei nola deitu. STR, STR, ez dakit. Galdetuko diegu biharri izenaren inguruan. Baina bihar datoz gure elkarrizketa akustikoetara, bihar doinuetetik aratago sekzioare izango dugu, badakizue sekzio horretan, jendeari galdetzen digula zein diren beraien 5 abesti kutxunenak, eta zerrendatu egiten dituzte. Zer zan nahi duzu? Bukatzereko txataean hasieran indiokerrak gaur ere baloratu du, dantza, koreografia. Eta nola baloratu du? Venga, aloloko, 15koa, rekord. Ojo. Eta gero esan du. Gorka jarri du, Julen txalo, aloloko. Eta gero indiokerrek gogo asko erakusten aritzi. Julen ere oso ongi aritz gidatzen. Irakasleik onena. Bueno, horrela, beste aldarte batekin ematen diogu amaiera saioari, horrela bai. Koreografian adituak gara eta hori saldo egin behar dugu nola baita, bideoren bat egin behar dugu, hala ere indiokerrek eta gorkak dantza egin beharko dute, baita ere. Horretan daude, haien bideoen zai gaude lehenengo, eta gu baloratuko dugu haiena. Hori da.
Ez dakigu non dagoen oberena, bila dezagun beste lekuetan. Baina, esan bezala bihar hementxe izango gaituzue Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde ere gurean izango da, beraz Josunerekin Gasteizaldeko kontuak ezagutuko ditugu, Doinuetatik haratago podcasta izango dugu, STR-ek elkarrizketa akustiko eskiniko dugu, beraz bihar kontari ibiliko gara hemen, naiz irratian, goizeko 10:05 egunero bezala, bigarren kafean. Zuen zai izango gara, beraz, etorrena, agertu, eta gozatu gurekin bigarren kafeaz. Gariren aitormena entzuten, igaroko ditugu horrengo minutuak. Eskerrik asko! Zindagizut, ez dizudala inoiz ezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitxudara aztu inoiz, aitortzen dut izan zara ele bizitzaren onena, baina oain oitiaren baino lehen aska gaitetzen. Keep calm and bigarren kafea.